Hamentako gu beste egur bat, eskia, egur oso harina, tilia da berez, bere izen zera, zientifikoa, da erderaz tilo edo, da, baina eskia. Emeti dator eskio, izena bedudariparik, zertarako erabiltzen da egur hau? Bueno, lehenengo eta behin, sua egiteko eta ikatza egiteko beste hain txarra, baina batez be, santuak egiteko. Bai, nire lagun bat hasi zan, Ama Birjina egiten, eskia jauzizakola, eta zer egingo eta zer ez egingo, eta erizan Ama Birjinei falta zan, eta zehango jaize San Miguela ziren, eta orduan Ama Birjina bat egin gure izan eban, eta berai agin jo ziren Ama Birjina bat egiteko. Eta hasi zan lantzen, baina azkenean barruan ez zan agertu Ama Birjinarik. Eta orduan, zer egin jopa, eta zer egin dudan Ama Birjinek ez toztak urten da batxarri azkien.